Niretzako jardunaldi hauek dira aukera bat burujabetzen gaia agenda politikoan sartzeko, baina baita jendartean ere baita. Uste dut parte hori dela igual interesgarriena herritarrekin egiteko lan bat delako, ez administrazioetatik soilik, eta hortaz beti da interesgarria, entzutea beste herritan zeiten nahi dien. Urteak da Oiartzunen bakoitza bere eremuan burujabetzan alde lanean dabilena, eta ezaugarri bat dakaten ikuste dut proiektu horiek guztiek komunean, eta da atzetik komunidade bat dagoela. Eta zenbat eta komunidade indartsuagoa izan burujabetzetan aurrera egingo dugu. Gauzak beste modu batera egiteko aukerak zeudela, ikusita hor bildu ginen arlo ezberdinetako herritarrak. Eta osatu genuen pixka bat krisi sozioekonomiko honei aurre egiteko bestelako aukerak daudela erakusteko edo frogatzeko edo behintzat saiatzeko. Oiartzun burujabe proiektuak beste gauzen artean landuko ditu herri batzarrak egin ondotikan aukeratu diren arlo desberdin batzuk, lau direla zehazki, euskara, elikadura, zaintza eta energia. Laboretik erabat logika horretan lanean ari gerala aspalditik, behar bada gehiago ekonomiari lotuta, elikadurari lotuta, baina dudari gabe hor bai egin dugula trakzio lan batez, elikadura maila bultzatzeko eta hainbat gauza nolako ekonomia nahi dugun, nolako harremanak nahi ditugun, nolako gizartea eta nolako giza harremanak herritarren artean, orduan hemen ez dakagu irabazteko asmorik. Orduan horrek logika asko aldatzen du, funtzionatzeko garaian, elkarlanean ari gea, ekonomia sozialera aldatzailetik eta konplizitateak eraikitzen gizarteko beste eragileekin. Burujabetzaren bidian, proiektu herri ikuspegitik lantzen ari ziren proiektu horiek nazional mailara eskalatzen. Udalbiltza azken urtebete erdi honetan burujabetzaren lanketan ari da burujabetzetatik.